Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren 31 da asteartea. Hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Berri ditzagun jaiak Nafarroko Berdintasun Institutoren leloa berdintasunean oinarritutako eta eraso sexistari gabeko jaietarako. Nafarroko Udal Informatikako elkartean IMSA aste hontan hasiko da maiatzaren 18ko zibererasoak kaltetutako udalen web orria, posta elektronikoa eta internet bidezko arreta zerbitzua berreraikitzen. Nafarroko Jauregiko obren lehen fase 65%an gauzatu da. Iruñeko udaltzaingoak bideojokoak egoki erabiltzeko orientazio eman die gazteei, ludopatia edo menpekotasun arazoak saiheste aldera. Kardenali Lundain ikastetxearen ondoko disuasio aparkalekuan instalazio fotovoltaikoa jartzeko administrazio emakida onartu da. Nikazio Landa ikastetxe publikoko etxabakoitz auzoko gimnasioa eraberritzeko lanak esleitu dira. Iruñeko udalak kutsadura murrizteko eremua proiektu bat garatuko du 2023ko hiriko ingurumen kalitatea hobetzeko asmoz. 2 urtean 500.000 euroko diru laguntza izango du Iruñak Arga ibaiaren uholden ondorioak gutxitzeko. Kanpo ekintzarako zuzendaritza nagusiak Nafarroko mugaz gaindiko 9 lankidetza proiektu diruz lagunduko ditu. Magi Iturrieta eta Ider Aldaregian Nafarrak Kabiko Espainiako piragüismo txapeldun izan dira. Ernesto Prat Baztandarra eta Jaione Doraik idatzitako bestaldian liburua argitaratu berri du Txalaparta argitaletxeak. Errepublika aske eta burujabetza aldarrikatzeko amaiurraldia ekitaldi politikoa eginen du Nafarroa Berriz Altxa ekimenak ekainaren 5an Amaiurren eta Elizondon. Berridatz ditzagun jaiak Nabiren leloa berdintasunean oinarritutako eta eraso sexistarik gabeko jaietarako. Nafarroako gobernuak udalen esku jarri du sentsibilizazio kanpaina hori eta gogorarazi du jaietan genero desberdintasunak trinkotu eta areagotu egiten direla. Berridatz ditzagun jaiak horixe da Nafarroko gobernuak Nafarroko Berdintasunerako Institutoaren bitartez udako bestak direla eta egin duen sentsibilizazio kanpainarako aukeratu duen leloa. Pandemiagatik 2 urteko etenaldiaren ondoren, hoiek bizitzeko modu berri bat proposatzen du, berdintasunean. Kanpainak kartel bat, bideo bat eta sare sozialetarako sormenak ditu. Kartelean 3 emakumek eta 2 gizonek eskua markatuta dute bere asmo nagusiekin. Etxera itzultzean seguru sentitzeko moduko jaiak nahi dituzte. Niretzako denbora izatea, jazarria sentitu gabe gozatzea eta beraiek konpromiso hartzen dute idatziz. Bakarrik baietza eta matxismoa soberan dago emakumekiko harremanetan berdintasuna lortzeko. Etxera itzultzean seguru sentitzen den eta jaiez askatasun osoz gozatu duen emakumea. Gainera, sare sozialetarako beste material batzuk ekoitzi dira. Kanpaina oso eskuragarri dute inprimaki honen bidez, kanpainarekin bat egiten duten toki erakundek. Nahi dituzten euskarrietan erabili ahal izan dituzten jaietako programa, kartelak, sare sozialetan zabaltzea eta bar. Eba Isturiz Nafarroko Berdintasun Institutuko zuzendari gerenteak Nafarroko gizarteak gonbidatu du gizon eta emakumeen arteko berdintasunean oinarritutako jai eredu berri baten aldeko konpromiso hartzera. Azaldu duenez, jaietan genero desberdintasunak gaitzesten eta areagotzen dira. Erasoak, genero estereotipoak, gizonen nagusitasuna, jai ekitaldietan, enplegun eta zainketen banaketa sexuala. Desberdina izan da, gozatu egin dut eta oso eroso sentitu naiz. Gainera astun batek ere ez dit adarra jo. Ez da ohiko eskulutzeak ere. Miren da. Eta hoberena, etxera itzultzean ez dut beldurrik izan. Horrela nahi ditugu. Berridatz ditzagun jaiak. Nafarroko Udal Informatikako elkartea IMSA aste honetan hasiko da maiatzaren 18ko zibererasoak kaltetutako udalen web orria, posta elektronikoa eta internet bidezko arreta zerbitzua berreraikitzen.
Nafarroko Udal informatikako elkartea NIMSA aste honetan abiatuko da maiatzaren 18ko zibererasoak kaltetutako udalen web orria, posta elektronikoa eta internet bidezko arreta zerbitzua berreraikitzen. Horrela jakinarazi du NIMSak astelehenean zibererasoak eragindako toki entitateekin izandako bileran. Saioan NIMSak bazkidei jakinarazi die kaltetutako zerbitzuak leheneratzeko eta berreskuratzeko lanekin jarraitzen dutela. Prozesu horrek ingurune eta konexio fidagarriak berreraikitzea dakar. Erabiltzaile berriekin eta beste zibereraso bat eragotziko duten pasahitz berriekin. Kaltetuen artean 137 udal daude, hoien artean Tafaia, Lizarra, Zangoza, Alsasu, Baztan, Barañain, Burlata edo Atarrabiako webgunean. 35 erakunderi eragin die Nafarroko Udal eta Kontzejoen Federaziori edo Kontuen Ganberari bertzea bertze. Nafarroako jauregiko obren lehen fasea 65%ean gauzatu da. Fase honek bigarren eta hirugarren solairuetan izan du eragina eta uztailean amaitzea aurreikusten da. Bigarren faseko proiektua eta obra zuzendaritza 87.000 euroan esleitu dira. Nafarroko jauregia eraginkorra eta jasangarria proiektuaren obren lehenbiziko faseak aurrera egin du ezarritako epeen arabera, eta etapa hontako jarduketen 65% egin dira dagoeneko. Lehen fase honek eragina izan du Nafarroko jauregiko bigarren eta hirugarren solairuetan eta uztailean amaitzea aurreikusten da. Bertze jarduketa batzuen artean dagoeneko egin dira egitura eta sabaia babestea, isolamendu eta plakak instalatzea, estalkiaren baoak irekitzea eta berokuntza sistemak, kable elektrikoak eta sareak eta zoru teknikoa instalatzea. Halaber, aste honetan obraren bigarren fasearen idazketa eta hala badagokio zuzendaritza esleitu dira. Hau ingenieria eguzkia SL, David Serranok, Maier Belezek eta Susana Ruiz de Galarretak batera aurkezutako lizitatzaileari esleitu zaio 87.855 eurotan. Berokuntza sistema duten, baina hozte sistemarik ez duten lehen eta bigarren solairuen klimatizazioan eta hobekuntzan jardungo da. Obren helburua beraz, kontrol zentralizatu bakar baten bidez, araututako erosotasun termiko hobeko instalazioak diseinatzea da. Iruñeko udaltzaingoak bideojokoak egoki erabiltzeko orientazioa eman die gazteei ludopatia edo menpekotasun arazoak saiheste aldera. Elkarbizitzaren aldeko hezkuntzako taldeak ikasturte honetan 100 hitzaldi baino gehiago eman ditu ikastetxeetan ingurune digitaleko jokoi buruz. Udaltzaingoren elkarbizitzaren aldeko hezkuntzako taldeko udaltzainek ikasturte honetan zehar hiriko eta Iruñerriko ikastetxetako 100 ikasgela baino gehiago bisitatu dituzte ikaslek sensibilizatzeko bideojokoak eta online jokoak behar bezala erabiltzen ez badituzte izan ditzaketen arriskuez. Produktua zein adinetara zuzenduta dagoen zaintzea edo jolasten ordu gehiegi ez ematea gurasoek zein adingabek kontuan hartu beharreko jarraibide giltzarriak dira gailu eta plataforma horiek gaizki erabiltzeak eragiten dituen ludopatia, menpekotasuna eta sedentarismo arazoak saiheste aldera. Saioak lehen hezkuntzako laugarren mailatik bigarren hezkuntzako lehen mailara bitarteko ikaslei zuzenduta daude eta udaltzainen azalpen txiki batekin abiatzen dira. Ikus-entzunezko baliabidez eta adibide praktikoez lagunduta ondoren, elkarrizketa dinamika bat hasten da zeinetan ikaslek bideo-jokokin dituzten esperientziak kontatu eta esparru horretan dituzten zalantzak argitzeko. Polizikidegoan gai hoiez propio arduratzen den talde bat egokiak inplikatutako udaltzainei ahalbidetzen die ikasgela bakoitzean sortutako adibide eta planteamenduak beste ikastetxe batzuetara eraman ahal izatea eta hala prestakuntza hobetzeko erabiltzea. Kardenal Ilundain ikastetxearen ondoko disuasio aparkalekuan instalazio fotovoltaikoa jartzeko administrazio emakida onartu da eta 1084 kilobatioko potentzia maksimora iritsiko da. Instalazio horrek urte amaierarako prest egon daitekeenak iaz hiri osoan instalatutakoaren ia potentzia bera izango du. Iruñeko udaleko tokiko gobernu batzarrak administrazio emakida onartu du Arrotxapeako auzoko Kardenal Ilundain ikastetxearen ondoko partzelan aurreikusitako orube aparkalekua eraikitzeko. Instalazio fotovoltaiko hori hirian
instalatutako potentzia handieneko izango da. 1084 kilobatio piko eta horrela, gaur egun udal eraikin guztietan instalatutako potentziaren batura hirukoiztu egingo da. Aurreikuspenen arabera instalazioa urte amaierarako edo 2023ko lehen hiruilekorako egongo da martxan. Hiriko instalazio fotovoltaiko handiena aparkaleku plazak estaliz jarriko da, aparkaleku osoan zehar egitura jarraituetan jarritako eguzki panelen bidez. Nikasiolanda ikastetxe publikoko Etxabakoitz auzoko gimnasioa eraberritzeko lanak esleitu dira. Obrek 223.533,01 euroko aurrekontua dute eta udako hilabeteetan burutzea aurreikusten da. Tokiko gobernu batzarrak Nikasiolanda ikastetxe publikoko gimnasioa eraberritzeko lanen esleipena onartu du Etxabakoitz auzoan. Aurreikuspenen arabera lanak ekainean hasi izango dira eta eskolako oporretan gauzatu, datorren ikasturtearen hasiari begira amaituta egon daitezen. Jarduera honen helburua gimnasioaren egokitzapen funtzionala lortzea da, denboraren joanak sakoneko mantentze lanen faltak eta estalkian zuntz zementuzko plaken presentziak sortutako arazoi irtenbidea emanez. Iruñek udalak kutsadura murrizteko eremua proiektu bat garatuko du 2023rako hiriko ingurumen kalitatea hobetzeko asmoz. 72.000 euro ingururen truke lizitatu du alderdi teknikoak eta arau-emaileak definituko dituen proiektua, baita pixkanaka ezartzeko estrategiak ere. Iruñeko udaleko tokiko gobernu batzarrak onartu egin du emisio gutxitzeko gunearen proiektua lizitatzea, hirian espazio osasungarrigoa ezain kutsatua eta zaratari gabea izan dadin. Ibilgailu kutsatzaileen zirkulazioa mugatuz eta aldi berean oinezkoen eta txirrindularien mugikortasuna, garraio publikoa eta espazio publikoaren kalitatea hobetuz. Horretarako 71.985 euroko lizitazio aurrekontua adostu da 2022 eta 2023rako. 2 urtean 500.000 euroko diru laguntza izango du Iruñeak Argaibaiaren uholden ondorioak gutxitzeko. Diru laguntzen plan estrategikoa aldatu da laguntza lerro hori sartzeko. 2022an 200.000 euro banatuko ditu eta 2023an 300.000 euro. Tokiko gobernu batzarrak Iruñeko udalaren diru laguntzen plan estrategikoaren aldaketa onartu du. Uholdea arriskua duten eremuetan dauden eraikinetako sotoetan eta beheko solairuetan uholden ondorioak gutxitzeko hurrengo laguntza deialdi bat sartzeko. Diru laguntzen lerro berri hori 200.000 euroko izango da 2022rako eta 300.000 eurokoa 2023rako. Banakako ebaluazio erregimeneko laguntzak izango dira beheko solairuko lokalen jabe erkidegoi eta jabei edo errentariei zuzenduak. Etorkizunean arga errekak izango dituen uholden ondorioak minimizatzeko eta gertalitezken kalten materialak ezabatzeko. Kanpo ekintzarako zuzendaritza nagusiak Nafarroako mugaz gaindiko 9 lankidetza proiektu diruz lagunduko ditu. Onuradun izan diren 4 toki erakunde eta 5 elkartek 40.000 euroko laguntza jasoko dituzte. Otsagi, Uhartearakil, Garralda eta Baztango udalak 5.000 eurona jasoko dituzte proiektu ezberdinengatik. Nafarroko gobernuko herritarrekiko harremanetako departamentoa kanpo ekintzarako zuzendaritza nagusiaren bitartez 2022an mugaz gaindiko lankidetza jarduera bultzatzeko laguntzen deialdia ebatzi du. 5 elkartek eta 4 toki erakundek aurkeztutako 9 proiektu nafar izan dira onuradunak eta 40.000 euro jasoko dituzte guztira. Honako hauek dira edizio hontako 4 toki erakunde onuradunak. Otsagiko udala 5.000 euro. Otsagiko eta atarratzeko dantza taldeen eta ikasleen kultur trukea proiektuarengatik. Garraldako udala 5.000 euro beren piri txapelketa proiektuarengatik mugaz gaindiko lehen areto futbol txapelketa Donibane Garaziko udalarekin lankidetzan. Uhartearakilgo udalak 5.000 euro lurraldeak korrika elkartuz proiektuarengatik Baigorriko Asoziazion Rekin lankidetzan. Baztango udalak 5.000 euro. Hirigune elkargoarekin lankidetzan Lekarozko landa ikerketa eta berrikuntzerako mugaz gaindiko zentroaren hortasun juridikoa definitzeko azterlanari buruzko proiektuagatik.
Maile Iturrieta eta Aider Aldaregia Nafarrak K2ko Espainiako piraguismo txapeldunak. Maile Iturrieta eta Aider Aldaregia Espainiako txapeldun izan ziren K2 modalitatean gazte mailan maiatzaren 28an eta 29an Muñozen, Ourensen egin zen Espainiako maratoi laburreko txapelketan. Klub Natazioneko emakumezkoeko onena eman zuten 13 kilometroko distantzian. Nekagarria, 3 atetzar, 4 itzuli handi eta frogaren antolakuntzak diseinatutako zirkuiturako txiki bat zituen zirkuitu batean. Beren taldekidek ere emaitza nabarmenak lortu zituzten, 75 klubetako 751 palista bildu zituen hitzordu hontan. Klub Natazioneko klubaren sailkapen osoak hauek izan ziren. Eider Aldaregia eta Maile Iturrieta urrea, Amaia Olaskoaga eta Naia Ongai 5. postuan, kadete mailako gizonak K2, Egoi Goñi eta Beñat Miranda 20. postuan, Javier Asenjo eta Odei García 23. postuan. K2 senior mistoan Inigo Loriz eta June Aldaregia 7. postuan, Adriana Zerrada eta Paolo Urtiroz 8. postuan. Kadete mailako gizonak K2ean Agustin Martinezek 14. postuan. Gizon gaztea K2 modalitatean Ibai Martinez 8. postuan eta Francesco Urdiroz 15. postuan. Ernesto Prat Baztandarra eta Jaione Dora idatzetako Bestaldean liburua argitaratu berri du txalapartak. Euskal Iheslari politikoen bizipenak biltzen ditu liburuak. Ernesto Prat Baztandarra eta Jaione Doraik Bestaldean Euskal Iheslari politikoen bizipenak izeneko liburua argitaratu berri dute, txalaparta argitaletxearekin. 1960tik 2010 bitartean 3.000 euskal herritar inguruki ez egin zuten beren sorterritik eta nork bere bideari ekin zion, askotariko baldintza, garai eta geografiatan. 2014an agerraldia egin zuen iheslarien kolektiboak arrangoitzen. Eta ordutik ari dira pixkanaka hietako asko sorterrira itzultzen. Hargatik tantaka baino ez dugu jaso haien ibilbidearen eta erbestean igarotako bizialdiaren berri eta neurri handi batean ez ezaguna da oraindik euskal iheslari politikoen errealitatea jendarte zabalaren begi belarrietara. Liburu honek zenbait iheslariren lekukotzaren bitartez hamarkadatan luzatu den eta oraindik amaitu ez den deserriaren bidaian murgiltzeko tresna izan nahi du. Noizbait iheslari guztien egoera konponduko bada, ezinbesteko baita bizitakoak eta bizitzen ari direnak ezagutzera ematea. Errepublika asketa buru jabetza aldarrikatzeko amaiurraldia ekitaldi politikoa eginen du Nafarra Berrizaltza ekimenak ekainaren 5ean Amaiurren eta Elizondon. Amaitu da dolua, sentimendua, ez izan zabaldua. Errepublika aske eta buru jabetza aldarrikatzeko amaiurraldi ekitaldi politikoa eginen du Nafarroa Berrizaltza ekimenak ekainaren 5ean Amaiurren eta Elizondon. Egun osoko egitaraua prestatu dute. Horrela goizeko 10etan izanen da harrera, autobusen iritxera Amaiurrera. 11 aterritan ekitaldia, 12 eta 4 Amaiurraldia ibilbidea oinez ordokira 3 kilometro. Ordubitan besta Elizondon, 3etan bazkaria, bokatak edo menua. Arratsaldeko 4 kontzertuak Madame Birrotx eta trikidantzegin. 4 aurren txokoa, irrien lagunak. Amaiurren autoilarak ekiditeko ekitaldira busean joatea eskatu dute antolatzaileek. Autobusetan izen emateko zerrendak Iruñako Lizarraldeko, Erriberako, Iruñerriko eta Sakanako hainbat tokitan egonen dira. Kaixo, jakinen duzuen bezala, aurten 500 urte betetzen dira Amaiurko bataiatik. Ekainaren 5ean Amaiurraldia ospatuko dugu Baztanen, eta zu ere bertan egotea gustatuko litzaiguke. Ekitaldi politikoa 11 aterrietan burutuko da, eta belai hau betetzea izango da gure intentzioa. Posible bada, garaiz etorri trafiko arazoak ekiditeko, eta autobusez baldin bada hobe. Ekitaldia amaituta, Amaiurraldia abiatuko dugu ordokira.
bertan autobusak hartu eta Elizondora abiatzeko. Behin Elizondora iritsita, toki zoragarri hontan, elkartuko gara eta ostatua zabalduko dugu, bertan bokatak, pintxoak eta bertan ere bai, bazkari herrikoia, bertako produktuekin, 30 eurotan, menu zoragarri bat, zuen guztiontzako. Bazkaria bukatuta, musika lasaiakin kontzertu txoroen bat, eta ondoren beste kontzertu potenteagoko bat, giro ederra sortzeko duena ziur. Eta hemen ikusiko gara, ekainak 5ean, animatu, ondo pasatuko dugula. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.